Aintzine, gizakisek lurrin zabaltzen hasi zinien, ez zeuen ez egunik, ez gabaik. Danazan gaba, ilune. Eta gizakisek bilurtute bizizin, gizonak eta andrak. Ze lurpetik urtete ben mamuek, urtete ben susko zezenak, urtete ben saldiegalarisek, urtete ben eren zugerraldoiek eta bestelako genixo gaizto askok. Orduan, gizakise pentsauen, bagoi ez amalurren gana, babesteko eskatza. Junzin amalurren gana eta ezautzen. Amalur, lurrama, lagundu, babestu gu horreke mamu gaiztuetatik. Baina amalurre ebilen beste zeregin batzutan, ebilen lanpetute. Eta orduen, gizakise junzan barriro etxera, etxera ez ordu lehesezulutan bizizien, baina erasotzen segitze den gabeko mamuek. Zingo, gelditzu munaz? Eta ez detzen kasu ikein amalurrek, eta segi ben erasoten. Orduan, gizakisek jun eta jun eitxezin amalurren gana. Dalako baten amalurrek entzunei ban. Eta ezautzen. Ondo da, lagunduko dizuet, izaki argitsua sortuko dut, eta zuek ilargi deituko diozue. Eta amalurrek itargize sortu ban. Hasieran gizakisei asko kostajakoen leizezulotik urten eta han itargipin ibiltzie. Baina, oitzu inzin pixkanaka. Eta ze pasau zan, gabeko mamuek, are susko zezena, eta saldiegalarisek, eta bestelako jeinu maltzurrepe, pixkanaka, oitzu inzin, itargisen azpixen ibiltzen. Eta jarraitzu ben erasoten gizakisei. Andrak eta gizonak beti bilurtute. Da zei ben, barriro jun amalurren gana, bigarrenez. Eta ezautzen, amalur, lurrama, eskerrik asko motutzugu sortu osulako itargise, posposigaz itargisaz, baina ondino segitzen dabe arek lurpeko mamuek guri erasotzen. Beste sortu zeinke? Eta ezaban amalurrek, ondo da, seme alabok. Oraingoan sortuko dut izaki askozaz argitzuagoa. Eta zuek eguzki deituko diozue. Eguzkiak eguna egingo du, eta ilargiak gaua egingo du. Eta amalurrek ze sortu ban, euskixe sortu ban. Euskixe hainzan handixe, argixe, eta gaina berue, ze gizakisei, gizon emakumi, asko kostajakoen ibiltzie euskitzen, asko kostajakoen. Baina ikusi beldez, landarak hasitze zila, arbolak loratu itzen zila, oitzu inzin pixkanaka. Eta ze pasabakoen gabeko mamuei, gabeko mamuek ezin izeben oitzu, euskitzen ibiltza. Ezin izeben oitzu egun argire, eta arrezkero esaten da gabaz ibiltzen dila. Arek susko zezena, saldiegalaria, erenzugea, eta bestelako genio maltzurrek. Jakine, gabaz ibiltze zilez, jarraitzu egin erasotzen, gizon emakumiei. Eta gizon emakumiek, hirugarren eskuntzin, amalurren gana. Eta ezautzen. Amalur, eskerrik asko, euskixe, itargixe, egune, gaba, emotearren. Baina honek genio maltzurrok ondino jarraitzu itzen dabe gabaz guri erasotzen. Eta amalurrek ezaban. Ondo da, seme alabok, lagunduko dizuet hirugarrenez, baina azkenengoz. Eta oraingutan sortuko dut lore bat. Baina lore hori hain izango da edarra, ze genio maltzurrek pentsauko dabe, euskixe bera dala. Eta ez di hausartuko zuen gana hurbiltzen. Ez di hurbilduko eta zuen bake-bakean biziko zarete. Eta amalurrek sortu ban eguzkiaren lorea edo euski lorea. Eta euski lori da, ondino, gure baserrizetan, atari askotan, daukagun lorie, amalurrek emondakue, eta babesten gaitzuena, jendio maltzurretatik, gaueko izaki guztietatik, ekaitzetik, tximistatik, eta baitxe gaixotasun txarrak ekartzitzuen guztixetatik. Eta hori da. Es una
Nik txakur bat nahi nuen, baina dragoi bat ekarri didate. Eta nik noski txakur deitu dut. Txakur bainatzeko esan dit aitak, baina ez du bitan esan, ze txakurrek aita entzun eta inan. Txakur eskolara eramateko esan dit amona, baina ez du bitan esan, ze txakurrek amona entzun eta inan. Txakur oheratzeko esan dit osaba, baina ez du bitan esan, ze txakurrek osaba entzun eta inan. Txakur zigortzeko esan dit arrebak, baina ez du bitan esan, ze txakurrek arreba entzun eta inan. Txakurrek alde egin du azkenean, baina ez leiotik egan. Txakur lodiegi baitago, hainbeste inan eta inan. Orain, hamster bat daukat. Hauxe izen da guri eta oine kubikeko kanti entzuna hirugarren posturut egingo. Bueno, nik kontauko eta zamengo inguruko kontu batzuk, entzu dazenak, ez da verifikaute gehienak, orduan gero etorriko da jentik esaten, hau ez da holan, edo bestelan da, baina bueno, hori da gaurko gauza polit bat. Berez gaur aizuretan egon bigendun, baina apurtxo bat aparte geratzen dela eta mentxe batu gara. Orduan ingo guna da aizureta bertora ekarriko gu. Eta badakizue elementuk dizela, hango Mikel Lertxundin gaize, ez da, elementuk. Baina esan motorragaz markak itxita basaztu deizten dauen elementuk. Diz naturako elementuk. Zue, ure, asie, arrizje, horredanak, badakizue. Orduan banan-banan begituko guz, mengo xe ingurutik ia zer ikustogun ikusteko. Asigaz hasiko gara lehengo. Badakizu aurrestin hasi beti dauela martxan. Eta hemen behize urte osun atzera eta aurrera. Kaletik makurrera etorteko kapak gehitzen jun bizara. 3 lekuten ganera. Frontoien lehengo, gero eskolan da gero txiringitun. Hori konprobaute deket. Gero hasik batzutan gogorbe emoten dago hemen ingurun, eta arbola jauzi behin jiz, hemen gure etxatzin lehen egon zan arbol handi bat zer zan intxa aurre do, eta hasik erun iban lekitora arte do, pentsetot. Ez dakit hori seguru. Oin uregaz jarraituko gu, hemen gehien dauenaz, hotza lehen esan duguna, hemengo parkeko hotza ez da bakarrik hasina, urena bebada. Eta hemen dekegu zen baserriek, makurre eta ibikatz, askotan, lotutelez egon dizen baserri ediz. Badakizue bize dauzela kokatute, itxosora doien ibai baten eta ibaire doien erreka baten artin. Ibaize da, lea ibaize badakizue. Baina hau erreka txikize zelan deitzen da badakizue? Antzan ez Googleek dino igutize deitzen dela. Hori entzun duki da inok? Bai. Bai, urrizolaku. Eta gero, apura nervioso nahi guli gertozue, baina bueno, segiduko, bale? Beste errekasto batzupe heltzen diz igutizera. Alde batetik lamin erreka, artitxia naspitxi pasetan dana, eta muxoko errekie, Mari Domingin eta Olentzeron baser txabolara doiena. Orduan nik imagineto zelako jaizek egin goitu esan Mari Domingik, Olentzerok eta laminak. Gero entzungo gehiago laminari buruz. Uregaz jarraitute, badakizu ibikatzen errota bat egon zala, ontxe baserri dauen lekun, edo baserri bera, edo ez dut oso ondo ulertu. Berak Inazio kontauzku, Inazio ibikaskuk, beran haitite izen zala errotarize, bera nahikebe bai, eta bera Inazio be ibili dela errotan biherrin. Antzan ez, nabarriztik ekarte ben, kargie, eureko ukibezan, bi astoez, erdi honek, mando, izango zen, bi mandon ganin, ezta? Eta ekarte ben nabarriztik gehiena, baina berton inguruko horrek hartute bai, hartu eta garize, eta gero atzera erute ben. Eta gerra hostin, antzan ez, ja bakotxaz izan beran generu ekarten. Gero beste kontu bat, hau ontxe demostrabal izan dugu apur bat, ibikastik, bueno, ontxe demostrabal ez, neuk erretratutu pabotor, gero erakutziko zuen nahi gozu, ibikastik onaxe bertara, errekatxu bat etorten izan, berak errotik botate ban ure ekarte bana. Orduan hemen egon zan ondino beste ubide bat edo. Eta uregaz amaitzeko uizolak behipatu bioguz, hau inguru inoz inundau da, eta nire amakdeko gogun zelan meta osu gerute zitun.
urek. Hori be ikusteko izango zen, zeia metarik ez dagoelez, hori behintzat ez da sekule gehiago pasauko. Urrengo egurreri begituko zegu. Hemen biditatik makinetxu bat egurrek urten dau. Eta nik deketan umetako gogorapen bada, horretxetara egurre montoietara igon, parke de madera edo esaten danetara, eta zelako usain eukitxe benarek egurrek. Ez da ondino baukie, baina lehen txikitxetan ondino be usain zendu hau egertezan. Gero, harrizeri begitute, aizuretako hori izan nire. Zek zelan heltzen da, norra begitxe esan da. Tranquil, musiki ez da deuki sartute, baina bitu, musiki be torriako. Arek aizuretako hormak, neuk ez dut demostreti lortu zer dizen. Batzuk esaten daue dizela, burdinoletako ondarrak biltzeko tokize, edo auzokoren baten hortu olako extravagante bat horma eta guzti, edo ostatu edo benta bat izendalabe baten batek esazte, baina nik hori azkena bintzet ez dut sinisten. Inaziok esasku bintzet, han teilaturik ez talegon sekule. Orduan hori bintzet badakigu, inok gehiago badaki, kontauko dago. Eta hemen badakizue konjunto olako polit bat egon zala lehena 1500 urtitan edo. Torretxe bat egon zan horroin zagarra dauzen lekun. Ibikatx izena izan erroti egon zan leku, eta makurre deitz izan Ibekatx la vieja. Orduan ez dakigu ondo zelan egero izenak, Ibekatx izen zan familia bat importanti edo zozer, bada zorren kontupe. Eta beste harri bat aipatzeko horre Zubizarra dauen albun egon zan txabola bat, eta hor bosta naizia nebarre bizizin. Eta aretatik 3 bizigidaz ondino, Durangon edo Ibarren edo hortik. Amari preguntau, hori ondo jakiteko. Eta zubizek faltejakuz. 3 zubi egon zin hemen, itaz hemen esan dut, baina lehen 2 egon zin bakarrik, badakizue astuk, eta persona paseta zila zubizarretik, eta kamioiek eta burdizek eta amengo errekatik bertatik, oin zubi barrize dauen lekutik. Eta nire aitek izatezten 6 zubi dauzela hemen parkin. Hori da asertiju edo igarkizune, daia esango zu ezer, da uretan refleju itxe baleko zubize. Zue eta burdinigaz ingo guoin, antzadanez, esan dudan modu hemen burdinolaren bat edo zozer egonet esan, ikusi oso ezigul, bide horrezen hortik gora junde, bide horrezen zelan dauzen arrizek burdinaskuk asko, orduan izeleik ez ozer, baina ez dugu lortu erregistrotan da ez tala eserra gertzen da ez dakigu gehiarik. Nire haitxiki mendizen ibiltzen izan Eusebio, iketza egiten, orduan zue egonda hemen mendizetan. Eta emoten da nik ez dutela eserra zautu, baina zozer bai zautu. Hementxe gora begitute, zuten ikusi noan baten mendize, ontsi 30 bat urte. Eta horregaz gogoratzenaz. Eta ikustu zuen modun, ja amaitzeko, artelanak, ulertzeko askotan artelanetatik kanpo junbida. Orduan urrengo aizuretara zoizenin, espero hau dana gogoratzi, zelan bertoko inguruko gauzakin pentsauteen dauen. Eta azkenengo elementu faltezakulen esan duguna, eta diz personak. Ez da biainkakuk. Hau inguru bizi dauen inguru da, oinez haringaringe, pasiun, kotxin, karruritireka, danetariku pasetan diamendik. Eta ez da movimentori falta, eta hori da gauza bat ederra. Eta batez behudan, parki beteten danin jentigaz, bena inbeste generazioak horregaz disfruta dugu, ez da? Eta argazki batzu deketaz hemen, gero nahi gozuez ikusi, zelan 40 urtin nize, ez dala askorik aldatu hau ingurue. Eta hori tobogana, hor da, neure umetako erretratuten bai. Dagunen baten jausten bada, disgustu handiz jartukot. Orduan gero bardinen bida. Hori da, japonesak eta egiten da modu. Nerreten da nien euren etxe bat, gero bardine. Igul inklinazio gitxiagaz horrek, toboganak, baina bardin. Eta ikusi hogu ase batzu freskau egiten daula, eta beste batzuk apurtu, urepe erroti martxan ipinileike, edo bizolakein, orduan personape danetarikuk ikusi hoguz, eta dana biogu bertoko kontu ulertzeko. Eskerrik asko. Bai, ezta? Doso, baino, garbi. Hombre. Egiten baina Kontako dugu laminan ipuina? Bal. Errotatxe baten biziziran Andra gizonak, Maria Inazia eta Anton. Dandriak eukan ule luzia, hain ule luzia zen bere horraziagaz, horraztu ezinik ibiltzen zan.
egun baten juntzan traste joten euren etxetik urran egoan errekondo batera. Ta ikusi eban bertan, bakizu ez ikusi eban? Orrazi handi eder bat. Baina hasi esan orrazi handia eta ederra. Ba, etzak ongitzi guztau hase ba. Ta trastiok amaitu zituanean, zera pentsa eban. Hauxe orrazi hau be, eruen egin behar dotetzera. Beti nabil orrastu ezin da neure orraziagaz da, honexegaz orrastuko naz ba. Bai, ondo pozik orrastuko naz ni honegaz. Hartu zuen ba, eruen eban etzera, eta han zeukan bere orrazi hori gordeta. Gabian, oheratu zirenetik laster, zaparra handi batzuk entzun zituen. Ta esan eutzan Antonek, Marinazi, baina guretze jiran ze jasoten daba. Hor dire zaparradak. Esatia baino etxeban amaitu, orduntze ondino handiagoak. Marinazia, ekarri nire orrazia! Marinazia, ekarri nire orrazia! Ola egiten zuten. Marinazia, ekarri nire orrazia! Ta esan eutzan Antonek. Baina Marinazi, entzuten dozu zorrek, ze orrazi kontu edo zer da hori? Ai, Anton, ointzei gerten dut zer izan dan hori. Baina zer ba? Ba, gaur ikusi dut orrazi handi eder bat errekondoan, ta ekarri dut etzera, ta ze esanik pe ez da, laminena izan dala. Hori egingo zendun ba, eruen egio zuarin ba orrazi hori, al baina Marinazi. Marinazi, bildur, atia edekiten, etarteko atetik emoten. Esan atrebituten atia edekiten. Baina, zer egingo ote dut? Ta orduan zera pentsa eban. Amentze daukat oioen sartu urtenerako zulo biribiltzu bat, eta handik emongo deutzat bai, handik emon behar deutzat ba. Emon eutzan orrazi hori lamineri, eta egin eutzan tirakada handi bat, baina asan tirakadia. Luzarorako itzi eutzan besoa minberatuta. Juntzan Anton gana, eta esan eutzan Antonek. Marinazi, emon deutzazu ba orrazi hori. Bai, emon deutzat, eta ondo minberatu deuz besoa. Ba, entzunei dazu gero, Gehiago guretzera laminen gauzarik ezeizu ekarri. Ez orrazi, eta ez beste gauzarik. Bueno, batzuk hasi zari eta azken paradi, Ibe eta Lurdezen etxaurri, bale? Por Dios, hola. Bueno, korte itzela, honen beste gente, baina dana dala. A ber, gainera, kometa ustenin Elik, hor da bakarrenik Gregori Txuri buruz jakinik, baina asko gehiago da hemen jentiak izena. Ze nire haurtzaruen eban hemen pasau, ezautu neban ondo, baina, hemen jenti da nire aldin asko ezautu bana, eta horretaz asko dakizena. Bakarrik oinala urte batzuk, umikin eskolan, pentseto direla 14 urte do, ze amaiur da eguesan nire gelan, eta ineban Euskal Herriko inauterizeri buruzko biertxu bat. A ber, 4 urteko umikin ineban, orduan imaginauko zarie, zelako esakona izen zan bierra, ez da? Baina, bueno, politi izen zan, eta politi izen zan, gurasuri beni pentseto gustau izakela, ze lan gehitxuen egin duna zan Gregori Txuri buruz. Da, bueno, hori politi da umi jakin daizen, hane inauterizetan, zintzilikatzen dane muñekuek, irudikatzen dabela Gregoritxu. Da Gregoritxu izen zala, personaje celebre bat. Ni pentsetot gehien entzako maitekorra bai. Zan diferentie. Eta berak, berene ogibidi ez dakit izango zan, baina beren bierra zan,
etxitan urik ez zeuen denporan, berak betete zitxun goiko itxurrizen, da beko itxurrizen baldak, uregaz, da etxerik etxe eruten. Gero emotzen jangoikuek berari, beste aparteko doain bat, grazi bat emotzen berari jangoikuek pelotarakue. Guretiek esate ban hori, esate bala, berari jangoikuk emotzela aparteko grazile pelotaka. Orduan berak beti bilke ban peloti poltsikun. Danik ondo grabaute duketana, beko itxurrire etorten zanin, baldi beteten, teletxeko orman ekite utzen jota garroti pelotaka. Baldi beteten da mitxartin, teletxeko orman, badaki plazane frontosarrineik ekite utzela, baina nik grabaute duket, amengoxe teletxekue. Berazan, andra txiki-txikitzu zan. Argaltxue, txiki-txikize, horrazkeri be, ez autu gendueno badakigu, beti berezi bere... Honek ez du funtzionetan, ez da? Ez da bihar. Entzutazue? Borixe ba, ez da pentsetan deiken da benik, ba honako xe korti erute ba, honako xe melena, liso bat olan. Da, bizizan, zan Zabaleneko etxida ba, oine Benjamin da itxasota bizidin etxie. Hango izan da bizizan antxe, beren ama Demetriagaz. Zozer txartu ezatemot, aiztizan ez da, ezkenik komentzi duten engun, geiztue, geiztu zan. Ezkeniz, oi edo azelako rarue, Demetria beren aiztizalakun egonaz, eta nire informadore principala Ignacio Ibekasku izen da, lehenbe lanaine banin berak ezausten, da lehen gogunin ezausten, amazala Demetria. Da ni komentzi duten engun, beren aiztiaz bizizalantxe, bueno, da, Zabaleneko etxiek usan. Eta euken neba bat, Angel, Argentinan. Ignaziok lehen gogunin ezausten azan, berak dudi deukela beste neba bat euken. Pelotaka, ez da? Horixe, pelotari edo, bai. Baina hori bezekin zenain seguru, baina hori ezaban. Bueno, bera ba, celebrizan, beren bierra etxerik etxe juten zan, da berak etxerik etxe juten zanin, gehien eskertze bana zan, ardatragotxu bat emotie. Hori guztetaz jakon berari, ardaue guztetaz jakon asko. Etxitan egizezan, gauzan dirikaretan denporetan ezingotzen emon, zenbat ardaongo zan etxin beba, baina horregatik guztetan eiz jakon asko, tabernara eruti ure, tabernetara, franzken, horra plazara, eta zehan ba, ana segura uteuen trague. Gero badaz, ez da traguri buruz da horrek kako dakiz, berak asmauniku badire bestakik. Bier bada beurrek asmaitu danak, baina tabernan guk trago bardine bik deukegunin, daigul ba, deskoi daute, albokuna emote utze tragute, bai, ipeine Gregoritxuna, lehengo, konfundidu inaz, lehengo inonari egin tragute gero berana, bier bada batan baten egingo ban, horretxen beste behingo ban Gregoritxuk egingo ban. Eta gero, ba, lehena ala nahi nebanik, claro, oinpenida ba guretiak esteko, memoririk esteko, eta ja ez da kordetan, baina orduan konta uste niri, geure txin amentxe gontzala umezain. Osak egingo bal etxe gehiatan be. Nire ekite Ameriketara junzanin, ekite Zipri junzanin Ameriketara, tio Txomin, tio Justo, ume txukitxike junzan, da etorten zala Gregoritxu umezain. Da gainera titize moteutzela. Mutiku hori titize moteutzela. Osea, era horretako celebrizan bera, baina ni pentsetote ondinoko lehengo gunin be, ez da, bera deukene memori zerin tiari esaten dutzen. Tia, Gregoritxu danak maiteko ben, ez da. Akin hori bezkalterik behintzet esate banda, bai, ni pentseto zala, nik umiri bierra inebanin hori esan dutzen konpore honeban apurtxu bat, niri lantzeko eta horrek inauterizek asko guztetaz jatez horre pertsonaia mitologikoak eta pasadien guztetaz jatez da. Konpara honeban apurtxu bat xiripotegaz.
Ze xiripot fizikamente zan Gregoritxun opuestu, handiz eta potolue. Baina hain potolu zan, mielotxineri, erunen bierrez eta dutzen etxetik gauzak, eta mielotxinek bierrik inuneken ezebalez, zerunik ezeuken, da orduan bota ikeben, eta, klaro, hain potolu zan, ezin izeten zan altzau behin, baina jentik asko maite ban xiripot, ze etxerik etxe ibilken zan, ipoinek eta kontetan, ardatarago txute gaztapunta bat eukiezkero, posi xiripot. Gregoritxu behorixe. Ardatarago txuaz da pelotiaz, posik. Da gurintiak hori esaten dut da gero, kontizu beba izan oso zera, amene gorpuzti egunin altarak ipintzen zin, prozesino egiteko goikalien bat, da amene bekalien beste bat, zeinek ederra hueken, hori beti entzuten dutzen, itiari biltzen zila beti, konpeti duten, zeinek ederra dotoria ipini altari hori, da kontizu Gregoritxuk eike ban, batze zitun errekondun, hanei bekatxaldien bai behintzen, ur espatak, oin jaztu jate izena, ur espatak, da orduan, rekorrido horretan, altaratik altara bitartien, jenti prozesioien jundaien, horre bederra botate zitun, dotoretzeko. Osea que, hainbeste gauza ite zitun Gregoritxuk. Da gero nila ez dakit, nundik sortu zan, ze ni udaletxin ego baino asko aurretik, ipin izan ja personaia karnabaletarako omenalditxu eteko berari ez da, ze gero hemen bizi zen zan ez dakin izen bat urtegaz juntzane, Australia edo Argentina hone jakingo da behigul. Jesus, bai. Asko ez, karo gutzako lehene, hori txeke ontxe geuri pasetaz jakun azarrak ikusi ez geu, baina azarra ikuste gendun. Bere neba Angel, agizone edukau eta zera zan, ze nik ikusten eban nauna, txori genera behoinalde dau marije, baina etorten zan, Gregoritxu etorten zan, zarri hona, bier bada handipe, txiltu binekuk, patxik eta eure parekuk edo, eta etorten zan edo nosona, eta Australiara, Argentinara alde banin, amail zanin, edo aiztil zanin, nebike erune ibane beragaz Argentinara, eta despedi eitera etorri zin afaltzen, da neu egonitzen etxori zen ina afaltzen. Da gero bertan hil zan, Argentinan hil zan. Da da gero hori xe da, karnabaletan egin ben personakik kanti behiakon, zinautenik gaur egun kantetogune kanti bainauteni letrileko, baina bereze, Gregoritxu zan. Da oin hemen jente asko zau ez edakizuena nire aldin gauza asko, eta hasi kontetan zeuek. Zegero kakok, pentsetot, beste asmakizun badala berana, traguna ez dakit dana izango dan. Baina autokan bizu ezer da, eukaz maunikue. Baina traguna baina, harrimetan zala, gana, jenti, baginetan gertzen da, ez da horrega, enator horrega. Hori bai. Hori beti izan beren ezakeri. Pelotie. Beti. Da guretiak hori ez eusten lehena, ez eusten esate bala, ezke berari jangoikuk aparteko graziz emotzela, pelotarako doaintasun hori emotzela berarik, Da nik hortxe, ni plazan, ez dekego gun frontosarrinek ikeutzenik, baina menteletxeko orban bai. Da hemen be, teletxeko orman ikitutzen ipini baldie, da pelotaka bera. Alde bani, etxen bat ditxite ban despedidu barik. Koita hue, bai. Eukiko ban berake, koita hauek euko ban bilur galanta, Argentinara arte juteko, hamen ditxik inoz, behinora urten barik eta juari Argentinara. Bai, juntzan. 74 gerua izen bida, hau. Ni 7 urte baino zarrauen nintzen,
Ni badaki zelan etorri zane, Angel da bera zelan etorri zintxori zenera, afaritzen da etorri zila, despedidi eiken da, neu bantxonitzela eta ara, beteren, da oin bez, zarritzen ezatugu guk. Aber, Gregoritxunak alperrik ez dira usten lu, segu behintzen mile bider ezatik jugute. Ara, edati errenen etorri, baina badek ezu ekarri trague. Así que nire ipoinek amaitu direz, beste batek esaten mozu ez, beste zeo zer.